Nik baina salduko zuet energia mota desberdin. Hau da, haize errotia. Da, funtzionamendua. Izenak esaten da modun, haizeak mugitzen txu beran palak, da honek ardatza generadori mugitzen da. Palak, gazkin baten egun antzeko diseinua daukia. Da, haizean arabera, energia gehiago edo gutxiago sortuko du. Oso sistema sofistikatua da, haizea fuerte haize bat dau, palak orientatu egiten txu holan edo holan. Hau da, antzinako modalo zarra. Nolako da sistema. Hau be, nahiko aspaldikoa da. Eta gero eta gehiago ikusten gauz da inguruen. Normalien, mendigai horretan ikusten gauz, baina itxasuen be, gero eta gehiago pintxan gauz. Honek ez dugu eskutsatzen. Inguruen deko zenak Uzmendizin, Nafarroan, Araban, eta Bilboko Abra itxasmotorren. Hori da, itxasondua. Hau eguzki haize energia, funtzionamendu. Eguzki berotasunek negute gixen dauen haize berotzen dago. Eta haize beruek beti nahi dauen guruntz, da orduan, erdixindokonez tximinisa bat, eta tximinizian barrun turbini mobiarazten dago haize beruek, da berot, turbinako ardatza generadorera doie, generadorak argize sartzen da. Nolakoa da sistema. Oso gitxi erabiltzen da, ze bera bideoen luzatisa oso handixe da. Ez da bapega eskutsatzen. Da oso handixe dela, eta terreno asko bidabela beren negutegi xantzako. Energia hidroelektrikoa, funtzionamendua. Urtegi bat bihar da gero presa bat egin bihar da ur jauzi bat. Da ur kantitatian arabera, da presaren altuerian energia gehiago edo gitxiago lortuko da. Da presian barruen turbinak ekipintzen di. Da turbin honek argindarra sortuko dau generadorera martxan generadori martxan jarriko dau energizi lortzen. Nolako da sistema. Oso aspaldikoa da, Euskal Herrizin garai baten oso asko zin. Errek hartzen gotezin basarri askok erabiltzen sistemia urjauzizek argia lortzeko edo eta beste tresnarizia batzuk martxan jartzeko. Esate baterako apurtu eta irine lortzeko. Ez dago eskutsatzen herri sortzen. Eta inguruan daukauzen adien, plazako lan eta izmendi. Hau da, eguzki energia, eguzki plaka, funtzionamendua. Eguzki argitasuna da, hemen sisteman, eguzki argitasuna da garrantzitsua. Eta ez berotasuna. Eguzki plakak izpilu beltzez osatute dauz. Plaka honek berotasuna argizea korronte bidez korronte elektriko bidez
armarixo printzipalera bidaltzen da. Eta hori, armarixo printzipaletik olako baterixa batzutan ipintzen da, eta gero, iruten da, horrek, hor baterixetatik juten da, horra, generadorera bidaltzen da. Hoi, nolakoa da sistema. Gero eta eguneko ordu gehiago izan da eguzkitzu hauek egin, argi indar gehiago lortuko zen sistema honek. Sistema honek nahiko inbentzio handixe suposatzen da fabrikazio eta erreziklajean sortu alda kutsaduria. Oin, zentral termiko funtzionamendua. Erregai fosilak erabiltzen dira, da esaterako ikatza, fuelo hila edota gaz naturala.